Alfonso Sastre Kulturelkarteak zer da errepublika izeneko eztabaida jardunaldiak antolatu ditu egunotan Donostiako Koldo Mitxelena kulturgunean. Jardunaldien hasiera ekitaldian Arnaldo Otegi izan da gonbidatua. Txalo zaparrada jaso zuen leporaino beteta zegoen areto nagusira sartzerakoan. Alfonso Sastre idazlearekin batera, etorkizuneko Euskal Errepublika baten inguruan mintzatu zen Otegi. Sobre un posible y deseable futuro republicano para los territorios administrados entonces por la dictadura de Franco, me apuntó a él la necesidad de que tal futuro no se edificara sobre la nostalgia de lo que fue la Segunda República Española. Baikor eta itxaropentsua agertu zen. Euskal Herrian mugimendu herritar independentistak eta sozialistak bizirik jarraitzen duela uste baitu. Nik gaur hemen lehenik eta behiru arrazoi uste dut ditudala pozik egoteko. Lehenengoa nola ez, Alfonsoren ondoan nagoelako eta zuekin guztiekin konpartitzeko aukera daukatelako nire pentsamoldeak eta gure proiektuak eta bat. Eta beraz, lehenengo pozerako lehen arrazoia hori izango zen, halako taila handia duen intelektual baten ondoan egotea beldur pixka bat ere ematen du, eta respeto handia ematen dit, eta bigarrenik beti ere Alfonso Euskal Herriarekiko mantendu izan duen konpromisoagatik, eta baita ere langileriaren inguruan mantendu izan duen konpromisoagatik, berak askotan aipatu du bere militantzia komunistaren bitartez konpromiso hori, eta nik askotan esan dut komunisten ondoan nahiko gustora sentitzen naizela. Ez komunisten guztien ondoan, baina bai bederen komunista zintzo eta herriarekiko konpromisoa erazten duten komunistekin. Bigarren arrazoia lehen aipatu izan dut eta erestian, bigarren arrazoia da, badakizute, garai desiente gogorra bizitzen ari garela, hitza ere baituta dagoela gure herri honetan, eta beraz, hitza erabiltzeko aukera daudenean, eskertzeko bada alako aukerak mahai gainean jartzea. Eta hirugarrenik, eskerrak eman nahi ditut, uste dudalako planteatzen den eztabaida hau ambizioarekin planteatzen dela, eta logika irabazle batean kokatu egiten dela. Badakit zaila egiten dela momentu honetan, momentu larri hauetan, gogor hauetan, halako eztabaidak egitea. Baina nire ustez, eta horrela pentsatu dut azken urte hauetan, badu herri honek behar bat, eta behar hori da ambizioa edukitzaren beharra. Horregaitik zer errepublikari buruz hitz egiten dugunean Euskal Independentistok, eta halako eztabaida bat planteatu egiten denean, nire gustatzen zait eztabaida hori gauza batengatik. Eta gauza hori nahiko simplea eta nire ustez nahiko sakona da. Eta da, Euskaldunok eta Euskal Independentistak eta sozialistak pentsatzen hasten garenean nolako izango den gure errepublika, bilbide oso handia egin dugula egin nahi du, eta finean, hasten garelako benetan egin dagoen eztabaida estrategikoa egiten, benetan aukera daudelako hori egiteko, eta benetan sinisten dugulako egunen batean hori ereiki egingo dugula honetan. Beraz, hiru arrazoi horiek niretzat funtsezkoak dira, nola baita ere esateko hemen pozik egoteko. Emocional, sentimental y política, porque no en vano la Segunda República nació como un sueño probablemente. Ekitaldiak sekulako arrakasta izan zuen. Aretoan sartu ezin eta hainbat lagunek bideokonferentzia bidez jarraitu behar izan zuten hitzaldia. Una forma concreta de ejercitar el poder, sustentándolo lo que desde mi punto de vista es lo más importante del proceso republicano, que son los valores republicanos, con los que yo